Aitor, hauek dituzu zure puntuak. Zertan dabil gaur egun politikaria? Politikariak du hain asmo handia, baina arlo horretan nunda miraria, azken aldian ez da hain mundu garbia. Bigarrena. Sinesten ote duzu haiek diotena, nik ez dut erantzunen gezurra da dena, herri elkargo hori omen da lorpena, baina laizter iritsi dakiguke pena. Eta Aitor, hau duzu gehienez 5 puntuko bertsua kantatzeko hitza. Asala. Asala. Ene azala laztantzen zidan, gauez amets ederretan, oilo ipurdiz jarri zitzaidan, bera egotean bertan, masail ertzean musu tiki bat, eta pozarren benetan, baina azala helburua da beti edo gehienetan, denbora iniz galdu ohi dugu azaleko